berez langintza honetan lan egiteko aukera eukitzea beran, niretzako binepin, ore handi bada benetan. Eta bestetik, baita ere, beste ore handi bada, auzolana edo elkarlaneko esperientzi bat aurkezteko aukera izatea. Izan ere, hori baita normalkuntza proiektuen funtsa esango nukenik. Elkarri lagunduz, elkarra animatuz, elkarri irekatziz, eta egiten den lan bat delakota, ez da. Eta gero bestetik, aipatu nahi nuke, anedota moduan, atzo gogoratu nintzen zuetaz da gutaz, langintza honetan ari garen gogoratu nintzen pixka bat, Pako Aristiki esaten zuen, geroagota artikulu baten, berriako artikulu baten, geroagota euskeran, geroagota atore aktibo gutxiago dagoela. Eta ostera ikusle eta ikusle gehiegi edo pasibo gehiegi dagoela, ez da. Eta berak esaten zuen, kolektiboa bakarri bihurtzen dela aktibo, Durangoko azoka dela, eta halako une jakin batzutan bihurtzen dela aktibo. Zuek eta gu uste dut aktiboa garela benetan, eta horregatik niretzako ore handi bada halako langintza aukera izatea. Gure langintza halako ekintza eder baten bihurtzea. Eta gero bestetik jarrerak, honek aukera, begira ze gai ederra, niretzako binepin da neure betiko kezka. Euskera jarrera erik espadago, euskera artifizialki edo atarako zaiguta. Nire lankideak nekaezina diren hauek aukeratu duten zer hau, jarreren lanketa, ikasleengan euskararen jarreren lanketa. Irakasleengan be arrazoi eukiko luke, edozeinengan eukiko luke arrazoi honek. Eta gero bestetik, bigarren elementu bat erantzi diote auzolana edo elkarlana. Begira, 5 ikastetxe, Nerbeu Garaiko eta Arratiakoak horretan jardutea, benetan iruditzen zait eredugarria dela eta zenbaitek jarraitu egingo dugula edo zer hori, ezta? Euren eredu hori. Bueno, nik denbora gutxi dauket hitz egiteko eta aurkeztu besterik ez, esperientzia Joseba etorri da, Joseba Ibarretxe etorri da, beste institutuen ordezkari moduan azaltzen. Eta jasone nire lankide, zereko Galdakaoko berritzegunean dagoena nekaezina eta langile utza dena eta halako gauzetan asmatu duela uste dut, jasone aldekoa bestea. Eta besterik gabe nik eureri hitza utziko diet, 55 minututan edo egingo dute, eta gero zuek eukiko duzue denpora galderatxo batzuk egiteko. Ez gehiegi denpora dalako zera, ez da? Da aurrera zuek. Bai, eskerrik asko. Bueno, hasi baino lehen hau, ohartxo bat, banandu dokumentazioan, gure hitzaldiari dagokion dokumentazioen zuzen ere, ez dago guztiz ondo. Baten batek jarraitzeko asmo badauka, jakin deiela batzuk falta direla eta beste batzuk ordenean ere ez daudela. Osa, igual oso baliagarria ez daizu izango, sentitzen dut, bai? Bueno, eguerdion, esperientzia hau indela ikasturte bi garatu gendun, esan bezala Arratia eta Nerbialdeko bigarren debatzeko 5 ikastetzetan. Eta ideia nagusiak itxaurera hauze da, edo erantzun nahi gendun galdera hauze da. DBH-ko ikaslekin euskararekiko jarrak lantziak gero badaukain eragina, zehozetako balio dau, gero erabileran igarri ingo da. Hori izan hor bueltan ibili gendun ideia eta hori dela eta sortu zen oin kontauko dugun esperientzia. Bueno, aurrekariak dauz, beti olako esperientzia edo proiektu bat martxan jartzen denean beti dago zergati bat, ezta? Eta, bueno, aurrekari batzuk egon ziren eta labur-labur azalduko ditut. Lehenengoa, ni irakasle nabilen institutuan, ja aspaldian, otu zitzaigun motivazio saio batzuk edo prestatu behar genituela batxigoko ikasle batzuentzat. Eta, bueno, hor, materiala bildu gendun, zehozer sortu, eta
bueno, egin genduen olako esperientzia bat, batxiloko ikasle aukeratu batzuekin, eta apuret euskarariko jarrera hobetzeko, ezta? Eta, bueno, esperientzia hori, berritzegunera joaten ginenan eta han egiten genituen bileretan, saldu egin nuen, eta, bueno, bigarren DBH-ko beste institutuetan, eta, bueno, hau igual izan daiteke baligarria, bueno, hor gelditu zen ideia, ezta? Agian beste institututan ere, martxan jartzeko zeo zer, basela. Bigarren aurrekaria ere, hau ere, Arrigorriagako institutuan egin gendun, diagnosi famatu hura, pasadan ikasturtean egin behar izan gendun, aurretik ere Arrigorriagan birritan egin gendun. 2000 garren urtean eta 2002 garren urtean edo. Eta bigarren hori egitea, naiz eta lana handia izan, buratu zitzaigun, ea bi urte honetan zeo zer aurreratu dugun, edo ze paso da ikastetzen, ezta? Eta hori, esan bezala, oin dela 6 urte eta oin dela 4 urte egin gendun, gutxi gora bera, eta, bueno, egin duena izan zen hori, birritan egin, eta gero konparatzea, emaitza konparatzea, ezta? Oin dela 6 urteko emaitzak eta oin dela 4 urteko emaitzak konparatu egin genituen, holako taula simple bat egin, eta hor da, irten ziren emaitz batzuk onak eta beste batzuk txarrak, bai? Hauek dira ezagutzari eta agerpenari dagozkionak, eta gian hauek baino interesgarriagoak, erabilarari dagozkionak izan daitezke, ezta? Zer, ja basauzie begiratzen 100 eta 100 hori, ezta? Irakasleak 100 eta irakasleak 100, zelako klostro hona daukadan, ezta? Bueno, esen ainona, baina zin dagizuet, branka aplikazio informatikak 100 atera zuen orain dela 6 urte eta 100 atera zuen orain dela 4 urte, baina nik uste mintzagrama ondo egin genuela, eta batzuk erderaz egiten zuten eta ipini zuten gainera, baina, bueno. Ez, agian nabarmenena, izan zen hori, ikasleen evoluzio hori, ezta? Ikasleen erabilaren jeitxera nabarmen hori, bai? Ja, nahiko txikia basan, orain dela 6 urte, 124 edo izaten zen erabilera formala, hau da, gela barruko erabilera, orain dela 4 urte, 1,7, bai? Hori, Ulibarri programan sartun da egonda, Euskara batzordea egonda, 1000 gauza eginda, baina, bueno, 7 puntuko jeitxera egon zen urte bitan. Ja, txikia izan da, berez. Eta gero, jasonerik buratu zitzaion, ez da, ikus dezagun zergatik izan den hau, ze gauza egin duzuen arlo honetan, eta, bueno, ikusten gendun, gauzak egiten genituela nahikotxo. Baina, berako hartara zizidan, ez da, egiten duzu gauza asko, baina agian oso konkreto egiak dira ikasle batzuengan pentsatuta bakarrik, antzerkegintza tailerra egiten duzu, baina zenbat parte hartzen dute, zenbatek, 17 ikaslek, zuek 500 ikasle zarete. Beste batzutan motivazio saioak ere bakarrik lehenengo batxilgoko ikasle batzuentzat. En fin, hor sortu zen ere beste hausnarketarako arrazoi bat, bai? Ondorioz, nire ikastetzean, Arrigorriaga institutuan, ezagutzan eta idatzizko erabilera nahiko emaitza honak atara genituen, egia esan, azken 2 urte horietan indizeak gora joan ziren nabarmen, eremu guztietan edo gehienetan interbentzio majoak egiten genituela uste gendun, baina ikaslengan eragina esen bape ona, bai? Jeitxe egin ginelako. Bueno, eta gero, 3. aurrekaria, berritzeguneko gunean mamitu zen, bai? Esperientzia bi horreikaz, berritzegunen egiten genituen bileretan gai hori irten egiten zen, eta gainera, oin dela ikasturte bi, hementxe bertan, Nikola Foroni jaunaren hitzaldiaren ostean, eta Bernat Joani Mariren hitzaldiaren ostean, hemetik berritzegunera joan ginen, horrengo hilabetean lehenengo bileran, horrek nolabait eragina izan zuen gugan, eta azaldu genuen, motivazioa, jarrera, joerak, igual gehiago landu beharko genituela. Hoize, hausnarketa egin gendun berritzegunean, eta orduen galdera, zer, egingo dugu zer bigarren hezkuntzako ikastetxetan, ea frogatxo bat, esperientzatxo bat, ea zehozetan hobetzen genuen. Hori izan zen nolabait abia puntua. Bueno, abia puntu horrekin aurrera joatea erabaki gendun, eta 5 parte hartzaile izan ginen. Urbi eta Uribar institutuak, Basaurikoak biak, gero Arrigorriaga institutua, ni langileen aminen institutua, Galdakako Elezalde institutua eta Arratiakoa. Igorren dagoen Arrati institutua. Egoera soziolinguistika desberdineko ikastetzeak, bai?
Basaurin 120 ingurua dauzkalduna, Arratian 160 baino gorago, eta Arrigorriaga eta Galdakon erdibidean gauz, ezta? Bueno, hor irakasle batzuk implikatu ziren, teknikariak lehenengo eta behin jakina, baina gero euskara irakasleak ere konbentzitu behar izan genituen, bai? Bigarren DBH-ko euskara irakasleak ere konbentzitu genituen gutxi gora bera, esperientzienetan parte hartzeko. Ikasle kopurak hor dituzue, Urbin 6, Urribarren 32, eta bar, bai? Danak bigarren DBH-ko ikasleak. Bueno, zein da helburua, zer egingo dugu azken finean? Bueno, ideia izan zen, behitu, hartu ditzagun bigarren DBH-ko ikasleak, eta lehenengo eta behin neurtuko ditugu adierazle batzuk, bai? Ea euskaraz egiten duten etxean, ea norekin egiten duten euskeraz, bai? Hau da, neurtu egingo dugu nolabait ikasle horien egoera, bai normanakoen egoera eta gero baita egoera orokorra, bai mintzagramak ere egin genituen, bai? Eta horrez gain, 6 galdera konkretuago egin genizkien, bai? 6 giza irudikapenei buruzko eurek zeukaten jarrera ezagutzeko galderak, bai? Eta informazio hori guztia bildu egin genuen. Eta hor badaukagu ja hasierako egoera, nola baita esateko, bai? Bigarren DBH-ko gure ikasleek, honelako indizeak dituzte, bai? Euskararen erabilari buruzkoak eta euskararekiko jarreri buruzkoa. Nola baita lehenengo diagnosia egin. Gero, horren ondorioz, ariketa batzuk egin, gelan, euskara klaseetan ariketa batzuk egin, jarduera batzuk edo interbentzio batzuk egin, 6 guztira. Hor, landu egiten dira 6 giza irudikapen hoiek, eta hoiek amaituta berriro diagnosia egin. Osea, berriro neurketa, hasieran egin genuen neurketa, gero berriro egin. Eta alderatu, ea eraginen bat edo somatu dugun. Bai, hori da azken finean ideia. Bueno, oinarri teorikoak, dakizuenez mundu honetan dan asmatuta dago eta normalizazioaren inguruan ere, gu baino lehenago jende pilo bat ibili dela lanean. Hor dituzue besteak beste erabili genituen iturriak, bai? Txepetzen teoria, Joani Mariren liburu famatori, Treballar actitudes lingüístiques, eta bar. Jasonek ekarri ditu, gero baten begiratu nahi badu, hor dituzue. Bakarrik ez, ni neuk eta nire moduko teknikariak gela barrukoa menperatzen dugu, baina hortik kanpora gutxi, ezta? Jasonek nahiko trebe dabile azken urteetan estatistikaren kontuan, baina ala eta guztiz laguntza behar izan du, bai? Nortzuk, Xabier Esez eta Lorri Herriondo, Udako Eskola Unibertsitatekoak, Jose Madariaga, Unibertsitate Publikokoa, Julen Aresola Leiva, Mondragon Unibertsitatekoa, eta Mikel Salbide Euskara Zerbitzukoa, bai? Bueno, ezagutzen dituzu etxepetzen 3 ontzi famatu horiek, ezta? Motibazioaren ontzia, ezagutzaren ontzia eta erabileraren ontzia. 3 ez badaude nahiko beteta, ez dago zereginik, bai? Eta, bueno, bere ustez lehenengo motivazioaren edalontzia bete behar da, gero ikasten hasteko eta nahiko ikasi dugunean ja has gaitezke erabiltzen. Institutuaren kasuan igual ez da hain argia hori. Ezagutza minimo bat suposatzen da badaukatela, nahi baldin badute hitz egiteko. Kontua da, honengatik, odarengatik ez dutela nahi, orokorrean, bai? Zikeran gure zonaldeko institutuetan. Beraz, oso jauzi handia dago motivaziotik erabilerara. Motivazioaren ontzia oso ondo beteta espadago, nekez egingo dute. Arrigorriaga, Galdako, Basauri, Arratia, Hernani baten edo ni ez naz esartzen esaten zer pasatzen den, baina gure institututako jendearekin hori da. Orduen, kontua da, motivazio ontzi hori oso ondo bete behar dugula eta asko bete behar dugu eta pilo bat kostatzen da motivazioaren ontzi hori betetzea nahiko erabiltzen hasteko, hitz egiten hasteko. Eta hor gure alegina, ezta? Ea betetzen gendun gehiago motivazioaren ontzi hori. Bueno, 6 giza irudikapen landuko genituela esan dizuet, eta hoiek dira, bai? Ze jarrera, ze joera daukaten haiek puntu hauetan. Zer da euskara haientzat? Bigarren DBH-ko ikasle batentzat zer da euskara, bai? Orduan, lehenengo eta egiten zitzaien galdera bat, zer da euskara zuretzat? Hainbat
hainbat erantzunekin, gero ikusiko zue. Gero, hori, zer da euskara giza irudikapen hori lantzeko ariketa bat prestatzen zen, gelan burutzeko, eta ondoren berriro galdetzen zitzaion gauza bera. Gauza bera beste 5 giza irudikapenen, euskararen balioa, nok defendatzen du euskara, nok defendatu behar du euskara, euskararen atzerapen arrazoiak, berreskuratze prozesua noren ardura, eta etorkizuna. Euskararen etorkizuna zein izango den, eta bare ben ustez. Adibide moduan, lehengoa bakarrik hartuko dugu, Hau da, egiten zitzaien galdera, lehengo giza irudikapenei buruzkoa. Zure uste zein da esaldi egokiena euskara zer den adierazteko? A. Ikastera bertzen duten hizkuntza bat, bizi naizen lekuan hizkuntza etariko bat. C. Joani Mariren kutsua dago hemen, ez dakit nabaritzen duzuen, oin dela urte bi egon zineten hemen egon zinetenok agian bai. Eta horrelako beste 5 galdera egiten zitzaien hasieran, bai? Ariketak eta jardurak egin baino lehenago. Eta 6 galdera horiekin batera beste hainbat galdera. Mikel Salbide oin dela urte bi ere aurkeztu zuen inkesta moduko hori ere egiten zitzaien. Amarekin euskaraz egiten duzu? Bai, ez, aitarekin, lagunekin, non egiten duzu euskeraz, non, irratia entzuten duzu euskeraz? Hori inkestatxo hori ere pasatzen zitzaien. Mintzagrama bat ere egiten zen. Eta gero notak ere hartu genituen, bai, hau da, euskara arloko notak. Lehenengo balaziokoak, bigarren balaziokoak. Hau da, alik eta informazio gehien eukitea, hor gordeta, gero, konparatzeko ariketak egin ondoren. Eta ariketa horiek edo jarduera horiek edo interbentzio horiek zelakoak diren edo, gauza simpleak, Lehenengoan adibidez, zer da euskara giza irudikapen hori lantzeko, bideo bat ipintzen zitzaien, bideo bat, eta gero talde dinamikak egiten ziren, bai? Taldeka jarri, eta bideo honek zer iradokitzen dizuen, galdetegitxo bat, hemen dago, ez da, adibidez, hori da, bai? Zer ditu zeizu bideoa? Gustatu zait, ez gustatu. Hau da, nolabait eztabaida sortzeko atxaki bat. Eztabaida sortzeko aitzaki bat, eta gero horretaz hausnarketa moduko bat egiteko haiek bigarren DBH-ko ikasle. Adibidea besterik ez da, Eta horrela beste 5. Euskararen balioa, nazo goratzen hauzi izan zen. Hortik ateratako jardura bat. 3. Korrikako bideoa ipintzen zitzaien, eta horri buruzko hausnarketa baitien zen. Hau da, nolabait, lehen neurtutako 6 jarrera edo 6 irudikapen horiek aldarazteko balioko luketen ariketak. Bai? Eta gero zer? Gero berriro neurtu. 6 jarduera edo 6 interbentzio horiek egin ostean, berriro ere pasatzen zitzaien inkesta, egiten zan mintzagrama, bai? Ez da oso lan astuna, ematen du horrela ibili ginela ikasturte osoan, baina ez, bat biru lau, 6 saiotan uste ventilatu genuela dana, Lehenengo neurketa, gero 4 saiotan 6 interbentzioak, eta gero beste saio bat berriro neurketa egiteko, 6 saio, 6 zazpi, 8 izan ziren, guztira, 8 saio, bale? Ni institutuan 7 uste izan zirela, harinago egin gendun. Bueno, ulertu zorrean mika, ezta? Eta gero emaitzak ditugu. Bigarren diagnosia egin eta gero, bigarren neurketa egin eta gero, hor ditugu ja emaitzak nahikotxo gainera konparatzeko, aztertzeko eta bar, bai? Hasierako emaitzak eta amaierako emaitzak. Eta hemen datoria apurbet jasoneren lana, ja estatistikoki konparatu, ea eragineren bat egon den aztertu, somatu, hori ja jasonek azalduko dizue, bale? Bai, ez da jasone, hemen gelitzen naiz ni. Nahi duzun, bai. Eta zer egin emaitzekin. Alde batetik, datu gure dana, entzuten diazu, ez? Datu gure dana izan genituen, datu ugari, danak ez ditugu behar izan. Baina, aldez aurretik biltzerakoan, ariketa gehien bildu genituen gero, behar genituen guztiak, azterketarako hor izateko. Bi ez, ez den enbeste. Gure sujetuak edo gure objektuak bi motakoak izan dira. Alde batetik ikasleak
eta bestalde batetik irakasleak. Orduen, lehenengo eta behin, gurekin lanean ibili diren ikaslei eta guri informazioa eman diguten ikasle hoiei zabaldu behar zaie euren erantzunak eta eurek emandako datuak. Hori izan da azkenengo interbentzioa. Hori ja ez dugu neurtu, baina eurek emandako datuekin edo datuetatik egindako ustuketak ikaslei eurei banandu. Eta ekintza horixe berabe euskararen erabilera bultzatzeko ibili. Ikaslei eman dizkiegu, baina gero tartean eta eragile garrantzitsulez izan ditugu irakasleak. Beti be, ez dira euskarako departamentuko irakasleak izan, batzutan informatika gelan egin ditugu, Elexalde kasuan. Beste kasu batzutan gizarteko irakasleak parte hartu dute honetan, Uribarrin kasuan. Orduen, irakaslei ere honen barri emon behar jaki, honen eraginaren barri eta datuetatik ataradanen barri. Eta hori be, atxakia ona izan da, eurengan eragiteko edo hausnarketa gutxienez bultzatzeko eta batzutan metodologietan eragiteko. Orduen, erakutsiko dizuet zer banandu dugun eta nori. Eta ze eragin lortu dugun. Bai, alde batetik ikaslei banandutako emaitzak izan dira ustuketa hutsa eta grafikoki jarrita, Balen Josebak aipatu dituen puntu guztietako emaitzak, baina ikasle guztienak. Hemen ez dugu bereiztu nor ze ikastetxetik datorren. Finean hau etzen, honen helburua etzen alderantzea Arrigorriaga eta Arrati edo Arrati eta Urbi inondik ere ez? Interesgarria da, hau ikaslei zabaldu diegu, eurek ere jakiteko, baina irakasleontzat ere hemendik hainbat informazio atara daiteke, eta zuetariko hainbat ikastetxeetan ere, Mikel Sabibidek egindako galdetegiari erantzun zeniotenean, gero zeuek ere jaso zenituzten alango emaitza batzuk, non ikusten ziren indargune batzuk eta ahulezi batzuk gelan arabera. Hemen ikusten genuen gure ikasle guztietatik, 374 horietatik, denak ez dute denei erantzuten, eta denak batzutan ezin diete galdera guztiei erantzun ere. Hemen hainbat informazioa ataratzen da. Gure gelari buruz, gure ikastetxei buruz eta eskualdeari buruz ere. Batzutan euskeragaz lotua dagoena, zuzen, eta beste batzutan zuzen espada zeharka. Adibidez ikusten genuen gauza bat da, gure eskualdeko DBH-ko bigarren mailatan, ikasleen 20%ak familia monoparentala zuela. Horrek zuzenean euskaragaz ez daukazer ikusirik, baina transmisioan pentsatzen dugunean eta udaletako plangintza eta matrikulazio kanpainetan eta beste hainbat kontutan behar bada badu. Guk beti daukagu buruan familia tradizionala, aititea, mama, txakurre, aitea, ama, igual halako gauza batzuk ere aldatzen edo gutxienez aurrean dugun jendeari egokitzen joan behar gara. Hori zeharka topatzen diren kontuak dira, baina horrezaz aparte, gure ikasleen erabilera, etxekoa, mintzagramen bitartekoa, eta gero ze kontsumo duten ez, telebistan, eta hemen eskerretik eskumara doan einean, erderatik eskoirantz doa, bideoatan, nabarmenena irratikoa izaten zen, irratea da gehien gure eskualdean euskaraz kontsumitzen dena, eta, CD eta diskoak ere, internet ere, gero toki batzutan ikusten genuen Elixak ere eragin handia zuela, ez guztietan, baina bai batzutan, eta hau ikasleekin eztabaidatu dugu, komentatu dugu, dokumento bera izan danez ikastetxe guztientzat, hemen ez da ikusten zein dan zein, inondik ere hori eskenuelako nahi. Giza irudikapenetan, eurei konstrukto hori azaldu beharrean edo esan beharrean iritsiak, ez? Beti erabili dugu zuen iritsiak euskararekiko. Eta orduen, banan-banan eurekin ere aztertu ditugu, eta
ikusten den lez, batetik laugarrenera, aldez aurretik edo lehenengo neurketan ere gure ikasleek ja euskararen aldeko iritsiak zituzten. Euskararen aldeko iritsiak ez da oso zientifikoa horrela adieraztea, zuzena da esatea, euren giza irudikapena positiboa dela edo integratzailea dela euskararekiko. Zeinbat eta puntuazioa bajuagoa, euren giza irudikapena instrumentalagoa da. Horrela esaten dute adituek gutxienez. Orduen, aldez aurretik ere, lehenengo neurketan ere, gure ikasleen iritsia edo giza irudikapena nahiko altua zen. Eta horrek ja bere mugak esartzen ditu edo, aldez aurretik ona bada, gero aldaketa sortaraztea beti izango da zailago. Eta pijetan basaria hoixetia zeirak, lehenengoan laua da nabarmen ikusten dena, bigarrenean 3 eta 4, hirugarrenean ostera ja hasten da bajatzen, eta hirugarrena da zure itxiz nork defendatzen du euskera, laugarrenean ere, baina laurantz edo gorantzako aldea du, bosgarrena da bajuena dutenak, zure ustez zelan izan beharko litzateke euskararen berreskuratze prozesua, noren ardura da, noren erresponsabilidadea den, eta seigarrena zein izango da etorkizuna, eta etorkizunean ere eskumanantzako puntuazioak daude. Eta hau ikaslei baratu genien, eta horretaz baliatuz, eurekaz beste saio bat egin, 8. saioa. Hori ikasleantzat egin genuen, baina bai irakasleontzat eta bai normalkuntza teknikariontzat, azterketa estatistikoak egin behar genituen, gehien bat, jakiteko egin dugunak eragina izan duen ala ez. Ze eragina beti izaten du, baina eragin batzuk esanguratsuak dira eta beste batzuk ez. Eta esanguratsua izateko, lortzen diren emaitzak ezin dira soriz gertatu. Frogatu behar dugu, lortu dugun hori gure interbentzioen eraginez lortu dela, eta ez berez, soriz, ez? Eta horretarako ezinbesteko egin zaigu Xabier Isaziren laguntza. Bera gabe, gu ez ginen ezer izango. Asunto estatistikoan esan nahi dut. Orduan, hainbat azterketa estatistiko egin ditugu, ez, hau taula bat da beste barik, eragiketa estadistiko baten irudia. Eta hemen zehozat, ez dakit orgoien ikusten da, baina estatistikan esanguratzu izateko signifikatibidade neurria izan behar du 0,05 baino txikiagoa. Eta horretan bakarrik finetan basari, hemen zig taula honetan, bi bakarrik ditugu esanguratzuak direnak. Eta da mintzagramak, mintzagraman bitartez neurtutakoak. Beste guztiak ez dira esanguratsua atara. Horregatik sartu dut taula hau, baina askoz be eragiketa gehiago egin behar izan ditugu. Lehenengo eta behin giza irudikapenak. Birritan neurtuta giza irudikapenetan ze emaitza jaso dugu. Guztietan eraginda, gora alabera. Gehienetan gora, hori da guk nahi genuena, ez? Eta lehenengoan eta bigarrenean nabarmen, ez modu esanguratzuan, nabarmen, baina hirugarrenean nork defendatzen du euskera gogoratzen baduzue, galdera hortan, bera eginda. Hau da, joera integratzailetik, joera instrumentalera aldaketa, sortarazi dugu, naiz eta etzen hori gure asmoa. 5. Gertatu da aldaketa, baina oso txikia. 5. esan, nor arduratu behar du euskararen berreskurapenaz? Eta hor ematen genituen aukerak da norbanakoa, puntuazio altuenagaz, ala Eusko Jaurlaritza, beste, kanpaina gehiago, mutur txikiena da besteek arduratu behar dute, eta mutur altuena da norbera arduratu behar gara, ez? Gogoratu DBH-ko 2. mailakoak nera bezaroan daudela, eta beren beregi horregatik hartu genituela horiek, ez? Eta 6. ere,
gora egin da. Beraz, gehienetan gora egin dugu, hirugarrenean izan ezik, hoxe. Bueno, giza irudikapenetan lortu dugun aldaketa edo ez da inondik ere esanguratzea izan. Egon da, gertatu da, grafikotan ala ikusi ditugu, baina ez modu esanguratzuan. Sarri askotan, zoriz gertatutakoa edo lortutako aldea ez da nahikoa izan. Baina lehen esan duguna da, noiz izan da esanguratzu aldaketa? Bueno, taldeko erabileran. Taldeko erabileran mintzagramen bitartez neurtu dugu. Taldeko erabiletan, ikastetxe guztietan eta ikastetxe guztietako talde guztietan bai lortu dugu euskararen ahozko erabilerarako eragina. Hauek dira 5 ikastetxeak eta hemen 2 mintzagrama edo 2 neurketa. Da ikusten dugu, ikastetxeak A, B, C, D gaz deitu dizkiogu, gure helburua ez talako ikastetxeen arteko erkaketa, baina denetan ikusten da, lehenengo unetik bigarrenera aldea dagoela. Bai? C-an ere, D-an ere eta E-an ere. Aldaketa, tamainua edo proportzioa ezberdina da. Ez? Zein baten bora da. Bueno, ondorioak. Pilarek esan dozteia, berandu gabizela. Ondorioak. Bueno, gure hasierako hipotesia zioen, jarreretan eragiten badugu, jarrera baino gehiago giza irudikapenetan eragiten badugu, eta gure ikasleek euskerako ezagutza ertain badute, erabileran, ahozko erabileran, hori zela gure kezka, horretan ere eragingo dugula. Lortu ete dugu da galdera. Bueno, lehenengo eta ondorioa da, jarrera kontzeptu bezala orokorria zaigula. Eta beste zehatzagoen behar bat izaten genuela. Dekretua aurre ikusita edo ikusita eta hainbat dokumentazio ikusita, sarri askotan adierazten da jarrera positiboak landu. Euskararekiko jarrera positiboa. Zer da jarrera positiboa? Euskararekiko jarrera positiboak erderarekiko jarrera negatiboa adierazi nahi du, eta Bakerrek esango dozku, elebidunok edo eleanitzak garenok hizkuntza bakoitzeko jarrera bat daukagu, jarrera linguistikoa bat da, jarrera kontzeptulez edo konstruktolez orokorregia da. Zer zehatzagoa behar izan dugu. Eta horren inguruan edo zehaztasun horren bila topatu ditugu Lasagabastarrek adibidez, orain dela 2 urte argitaratutako liburuan galdetegiak ere, baina kasu hartan unibertsitateko lehenengo mailako ikasleantzak egindako galdetegia ziren. Iñaki Gartzia, Mondragon Unibertsitatekoak, baita be unibertsitateko lehenengo mailako ikasleentzat egindakoak, zuen nortasun nazionalaren inguruko galdetegi bat. Baina hori ere gure ikaslei zen egokitzen. Orduan, azkenean, nola guk ez genituen lan guztiak egin nahi eta eginda zegoena aprobetxatu nahi genuen, giza irudikapena aukeratu genuen, gehien bat, DBH-ko 2. mailari egokia dala. Alan zeinolan, jarreraren hitza sarri erabiltzen dugu, aurre atatzea eta aurrera, baina sarri askotan ez dugu jakiten, geuk ez dugu jakiten horren atzean zer adierazi nahi dugun. Giza irudikapenetan eragin dela erakutsi dizuelen taulatxoa, baina aldez aurretik ja nahiko altua zen, bai? Joera integratzailea edo nahiko altua zen. Beraz, hor aldaketak gehiago sortaraztea beti zailago da. Eta horretan dena den, nabarmen ikusi dugu, 2. behera egin dela, nahiz eta gure borondatea hori ez izan, eta 5. nahiko puntuazioa bajuak egon direla. 2. ondorioa da, 6 interbentzio espezifiko, giza irudikapenekin zuzenki lotuak,
eta bi inespezifiko egin ditugu. Bi inespezifiko esaten dugunean, esan nahi dugu, joan garela ikastetxera bertako irakasle esten bat, ikaslei esan zuen iritsia oso garrantzitsua zaigu, tal, hori be interbentzio bat da. Ez da espezifikoa, ez du giza irudikapen bat edo ideia bat lantzen, baina interbentzio bat da, 14 urteko ume bati, heldu bat, datorkionean bere iritziaz galdetuz eta oso interesauta, eure pentsatzen dutenaz, eta hori interbentzio bat da. Ez espezifikoa baina bada, eta bere garrantzia edo bere eragina bai izaten du. Eta ikusi du, gainera izaten duela, kontrol taldeak egin ditugu bere izteko, eta kontrol talde horietan ez die interbentzio espezifikoak une berean egin, eta iragina izan dute baita hori bakarrik iritsia galdetzeak, ez? 6-8 interbentzio ez da gauza handirik, barneko kontu horiek aldatzeko. Gehitu jarrerak edo gehitu giza irudikapenak, ez? Eta behar bada, asti gehiago edo denbora gehiago saio eskaini behar saio, aldaketari edo aldaketa ikusi ahal izateko. Norbanakoen koan ez dute eragin esanguratzurik izan. Norbanako esaten dugunean da, banako bakotsaren erantzunetan ez dugu esertan be emaitza esanguratzurik ikusi. Ez hitz egiten diotenaren neurrian, hitz egiten diotenaren neurrian da inguruan duen guraso, peridikus altzaile, hori logikoa da, guk ez dugu inguruan interbenitu, guk ikasleengan interbenitu dugu. Baina ez da eurek hitz egiten duten neurrian, eta guk bai espero genuen horretan eragitea, ez? Interbentzio bat gure herrian euskara zen, hor egiten zen da herrian dauden aukera soziolinguistikoak aztertu. Orduan bai espero genuen euren ikastetxetik kanpoko jardunean eragitea. Eurek, eta hemen deitzen dugu hitz egiten duenaren neurrian, guk bai espero genuen hor zeo zertxo. Euskararen erabileran edo euskararen kontsumoan CD, bideo, internet horretan ere ez dugu eragin, eta gero notetan ere ez. Lehenengo 3 hilabetetik 2. hilabeterako noten artean ez da eragin. Beraz ezin esan horretan eragin da, horretan eragiteak soziolinguistikako egoera aldatzeko edo eraldatzeko gai denik, ez? Non eragin dugu, taldeko erabileran. Talde erabileran ikusi dugunez eragin da, eta taldeko erabileran ikusi dugun beste zeo zer, grafikoan 5 zati agertzen ziren ABD horiek, herriko ezagutza eta erabilerarekin taldeko erabilerak zuzenki korrelazionatzen du. Herrian zein bat eta ezagutza eta erabilera altuagoa ikastetxean bardin. Horrek ere alde batean lasaitzen gaitu eta beste alde batean, alde batetik dana ez dago gure eskuetan, baina beste alde batetik esaten dozku herrira bertara ere pasatu behar garela eta herriagaz elkarlana bultzatu behar dugula ala beharrez, ze gure emaitzak edo guk gela barne, ikastetxean barne lortu ditugun emaitzak, herrikoagaz zuzenki paraleloan joango direla. Baina ikusi dugu baita be, DBH-ko ikasleen gelako erabilera, herriko batazbesteko erabilera baino bajuagoa dela. Eta hori be, kezkatzekoa gutxienez badela uste dugu. Badirudi ikasleen ezagutzak, notan bitartez neurtutakoak, ez duela bere aurre iritsiagaz edo bere iritsiagaz edo giza irudikapenagaz korrelazionatzen. Honek, modu batean ala bestean, txepetxen teoria desestatzen du. Guk uste genuen, zeinbat eta giza jarrera edo motivazio altuagoa izan, orduen eta ezagutza altuagoa izango genuela, hori aurre ikusten genuen. Eta ez dugu frogatu, inondik ere ez. Ez noten bitartez neurtutakoak, ez etxetik euskaldunak etorten diren artean. Eta bestalde, ezagutzak, 2. ontzitik 3. ontziako bide horrek, ezagutzak
guk noten bitartez jasotakoak eta norbanakoen eta bakotsaren erabilerak ere ez duela harreman zuzenik. Bai? Hau be ez genuen espero. Guk ez berdin espero genuen. Guk espero genuen zenbat eta gehiago jakin eta gehiago erabiliko zuela. Eta ez gurean mintzatez dela tara. Bosgarren ondorioa da, taldeko, ahosko erabileran gora egindala, eta gaina ikastetxe guztietan, eta modu esanguratsuan. Bai? Hau ez da zoriz gertatu. Edo hau zoriz gertatzeko probabilidadea hain da txikia, konfiantza dukagula esateko ez, honetan bai eragin dugu. Baina, gure galdera da, hau giza irudikapenetan egin jako lanari esker da, landu dugun edukiagatik da. Ze prozesuan inguruan hausnarketa egiten badugu, guk egindako interbentzio guztiak ahosko ariketen bitartez izan dira. Taldean, landu ditugun ekintza guztiak ahosko ekintza izan dira. Abesti bat entzun da horren inguruan eztabaidatu, edo antzeko beste bertsoa sortu, edo denak izan dira talde dinamikak eta euskeraz ahos landu ditugu. Beraz, ezin dugu ziurtatu edukia izan den, giza irudikapenen inguruko edukia izan den lorpen horien erantzule edo erabilitako metodologia izan den. Honek, etorkizunerako galdera batzutara eramaten gaitu, eta lehenengo eta behin da, hizkuntza arloko helburuetako bat jarrerak dira. Dekretuan badago, atal orokorrean, azkena, eta euskara eta gaztelania hizkuntzatakoen artean, eduki multzo bat jarrerak dira, ez? Baina zer landu behar da. Jarrera positiboak esaten dugunean zeintzuk, bai? Bestalde, jarrerak objektuarekiko joera ikasiak dira, ez? Horrela definituta daude. Ikasle zaharragoak erabili izan bagenitu, edo froga hauek ikasle zaharragoekin egin bagenitu, beste emaitza batzu lortu eguko genituen, lehen Josebak esan dauen batxilergokoakaz adibidez. Hizkuntza arloko notek gaitasun komunikatiboa neurtzeko balio dute. Guk notak erabili ditugu ezagutzatik erabilerara hori aztertzeko. Notak gaitasun komunikatiboa neurtzen dute, ze behar badan notak beste zehozer neurtzen dute. Eta ez gaitasun komunikatiboa eta ezin dugu horretarako ibili. Naiz eta hainbat ikerketetan, bai garapen soziokognitibokoak zein hizkuntzako hainbat ikerketetan notak erabiltzen dira, nota hizkuntza arloko notak, ez? Orduan, hori bezalantzan ditu jaku eta iaz nahi genuen horrekin lanean hastea, baina, iaz beste momentu bat izan zen, proiektua berriztu behar eta orduan, alde batera utzi genuen, eta ikusiko edo, nos jarraitu. Ahoskotasuna lantzeko interbentzioak erabili izan bagenitu, hau da, beste eduki bateko interbentzioak erabili izan bagenitu, baina metodologia bardinegaz, emaitza bardina jasoko genituen, esan daigun, guk landu dugu euskararen etorkizuna edo euskararen balioa. Hori landu beharrean gure herriko ondarea landu izan bagenu. Edo animiliak, zehoz esatearen. Baina metodologia bardina erabiliz, hau da, taldeko ahosko ariketan bitartez, emaitza bardinak izango zian? Amaitzeko, zalantzaz beteriko aurkezpena izan da, hau gehien bat. Eta baita be, esan dugu zehar, giza irudikapenetan edo jarreretan interbenituta, ez daukagula ziurtasunik erabileran igo egiten dela. Beraz, apurbet, gaurko antikristoan hori egiten ari gara gu, ez? Baina zeo zertarako balio izan badu gure lanak izan da gure eguneko elkarlana bultzatzeko, bai? Eta uste dut hori ezinbestekoa dela, eta hori gaur ere agerian, une batean baino gehiagotan gelditu da, halako lanetan non aurrera egitea oso zaila den, halako lanetan eta epeluzeko lanetan ezinbestekoa da elkarlan hori. Eta gure asmoa izan da, naiz eta gure emaitzak ez diren izan oso positiboak gaiarekiko,
bai gutxienez, gure aportazioa egitea Ulibarri programa osoari, bai? Egitekotan, hortatik atarako dugula edo aurrera egingo dugula eta, beste barik. Bueno, naiz eta esan duen igual emaitzak eurek espero zitu modukoak eta ez, beti ere elkarlana bera emaitza dela esango nukenik, eta ez bakarrik gunean, baizik gunez beste guneekin eta baita kanpoko erakundeekin eta berak aipatu duen bezala, unibertsitateekin, herriko udaletxeko teknikariekin, eta gu behar dugula sare hori derrigorrez osatu behar dugula, eta alde horretatik zorionak nire ustez eredugarri izan da, elkarlana holan egiteko, almen hori eta hori. Bueno, orain zuen galderak egiteko, badituzu 10 minutu edo gutxitxoago. A ver... Ez da galderarik... Bai. Bai, bintzat, ez tarriko askuriak entzekota, zerbait galdetzeatik. Auzola lana eta elkarlana eta interesgarri eritu zait, azpimarratu nahiko nuke hortan. Ez da egitena jarreran kontu hauek, 7 saio indiala, esan dezue, ia ikasturtian zehar banatu diren 7 saioiek edo danak pilatuta inditu zuen ebaluazio batean esateako. Iruditzeitelako ikastetxen itean lan asko, gero gabonak tartean baldin badu adibidez, lortudan lanak etete diala, ez da? Eta zezanik ez udara pasata gero, ez da? Ez dakitena saioiek errepikatu beharko liaken urtea ziren beti edo etorkizuneko puntutan igual horrelako ikastea ipatu baina. Bai, hor okerrezpanagoa purbet askatasuna eman zitzaien ikastetze desberdinei eurek euren erara antolatzeko, bai? Gure kasuan, Arrigorako institutoaren kasuan, dana batera egin gendun. Gitxi gora bera, bigarren ebaluazioko ez daki ze asteetan eta ez daki ze asteetan, hasi eta maitzeko. Karo, kontutan hartu behar duzu, honek eskatzen duela aurreko lan bat, prestatu dana, gero diagnosia egin, eta gero neurketa egiteko berriro. Nola baita hauzen esperimento bat, bai? Oin, ni bai uste dut, egoera normal batean eta hau landu beharko zala, baina modu iraunkorrean, bai? Ikasturtean zehar, uste dut. Eta gure kasuan hain zuzen ere, eta finkatu, urtero. Ez bakarrik urte baten, hau ondo dago, esperintza bat izan zen, ikusteko gauzak zelan duazen, baina behin irabakita ondo dagoela, edo merezi dagoela, finkatu. Ahal baldin bada, Euskara Arloko kurrikulumean, eta urtero egin. Beste batzutan, igual ezin da horrela egin, baina saiatzea finkatzen. Kurrikulumean, edo igual estraeskolarretan taller bat montatu, edo zelan edo alan, baina hori izango zen aproposena. Kasu honetan ez, kasu honetan egin gendu norela. Neurtu, materiala prestatu, neurtu, interbentzioak egin eta neurtu berriro. Baina baita esperimentu bazalako. Beste galdera? Jasone, Joseba eta konpainia zorionak. Nahi nuke hemen itxaropenari lehiotxo bat zabaldu, zuek egin duzuen lanaren ondoren. Hau da, nire ustea da, eta 20 urtetako esperientzia daramagu Euskal Girotze barnetegitan motivazioak eta jarrerak lantzen, eta izugarri kostatzen zaigu jarrera horrek erabileran ze eragin daukan neurtzea. Eske, ni behintzat iristen arain naiz konbentzimentura ezin dugula neurtu horrela. Hau da, eta bain irudi bat erabiliko dut, lortu balin badugu zerbait erneltzea ume horren barruan, lorea noiz aterako da. Agian ez da aterako guk neurtu nahi dugunean,
baina agian ume hori ama edo aita danian transmisioarekin oparituko digu. Hau da, erabilera noiz azalduko dan, guk egin dugun lan horren lorea noiz azalduko dan, hori uste dut ezin digula Xabier Isasik esan eta inork esan. Eta hortan utziko nuke, itxaropena egiten dugun lan horrek noizbait emango dula bere lorea. Beste galderarik ez badago? Bueno, badirudi ez dagoela beste galdera gehiago. Bueno, eskertu. Eta hori elkarlana eta auzolana hori nik uste dut hori dela gure arrakastaren nolabait hasia hori izango dela. Dakiguna beste erakutsi, beste eskatu laguntza, beste erakundeak unibertsitatekoa diela, auzokoa direla, herrikoa diela, eta gure artean bezare bat, eta urteroko topaketa hauek ere azken baten zer dira elkarlan bat azken baten, eta oso interesgarriak. Beste gabe ere balioa duen ekintza batzu dira hauek, ez da? Eta baloratzen usteo jakin behar dugula, aldamenekoak esperientzi bat ekartzen digunean gunera, eta hori aurkezten duenean, eta hori edana direla beharrezkoak, ez da? Besterik ez. Mila esker eta...